sinestu zelako mendize datorren itxosotik horrelako olatu batekiko nau trajizikin duidot hobeto tabli soltaten badot bueltaka norabidea galduta zerue topatu nahian hau bai izan dara kriston mareja die itxosu kolpeka eta ni barruen eta ezin dut sinestu zelako olatuk datozen itxosotik horrelako olatu batek hilko nau trajizikin duidot hobeto tabli soltaten badot bueltaka norabidea galduta zerue topatu nahian hau bai izan dara kriston mareja die horrelako olatu batekiko nau trajizikin duidot hobeto arnazi hartzen badot bueltaka norabidea galduta zerue topatu nahian hau bai izan dara kriston mareja die mareja die mareja die mareja die mareja die wow. Gure zubia hoberena da 3 kilo baino gehiago eusten dituela. Gainera, arrantza egiteko ona da, eta irla pribatu bat dauka, Jamaika. Eta lagunez bat dauka, baina Xabierren maskota da. Amor, tuboak pegatu Mikelek, zubiaren neurria guztio, zubiakekin, zubia egin eta pegatu Jon eta Mikel, eta aria jarri. Zubia egiteko arazo dezente izan ditugu, kartoia gaizki jarri genuelako, eta erditik apurtu zitzaigun, eta gero hurrengo egun batean apurtuta ikusi genuen, eta 3 aldiz hasi gara berri. Zutabeak moztu behar den neurrian Patricia. Zutabeak itxatxi eta ondo moztuta daudela konprobatu eneko eta zubia montatu dela.